Bueno, zoragarrin debe, eta gain laugarrengo taldi ekingo jo. Sar daitezela, ane, amets, da endaineta. Txalo bero bat. Badira hizkuntza asko, liburutan soilik, baina badira hizkuntzak bihotzetan baizik. Aitonaren ahotsean, amaren hitzetan, herentzia zeraikia beko subasuan. Baina etorri ziren ona, urte ilunaietan isiltasunean. Eta askok pentsatu zuten, enborzar bat bezala utziko zutela. Enborroietatik piztutako suak, berotzen jarraitzen duta betirako jarraituko du. Enborroietatik piztutako suak, berotzen jarraitzen duta betirako jarraituko du. Hori! Badira hizkuntza asko, liburutan soilik, baina badira hizkuntzak bihotzetan baizik. Aitonaren